Arratsalde on guztioi. Gure ondotik joan den inoren oroitzan emanaldi omenaldiok egiten ditugunean, ahaztu egiten zaigu jende asko doluan dagoela. Maite eta gertuko duen inor joan zaiola. Gainera, soinez, aurrez ez dutena. Pertsona horrexen falta, galera eta ondorengo dolua, modu desberdinan bizi du gaurko gizarteak. Ez da bakarrik etxeko bizi duten ezer. Naiz eta haien samina ziur handiago izango den. Lotura afektibo-emotiboa kontuan hartuta. Hain zuzen dolua ere preziatzen zuen jendeak lagun min, lagun, ezagun, herritarrek bizi dutelako. Joan denak hutsune handia izaten du eta uzten du. Eta hori oso agerian gertatzen da edozein solasetan pertsona horren izena gogora ekartzen dugunean. Bere oroitza berpizten saiatzen garenean. Doluan dagoenak barrua anubituta, laioztuta jota du. Eta hargatik, gizatasunez, gizarteak pertsonaren egoera ulertzen ahalegindu beharko luke. Baina horrelakorik ez da gertatzen. Batez ere presak agintzen duen gizartean gaudelako. Eta doluarekin zerikusia duten gertaerok tentuz begira daitezen eskatzen bazaigu ere, azaletik bizi ditugulako. Barrua sentitzen duena aintzakotzat ez hartuz. Hala, oso ohikoak dira honako esapideok. Zertarako halakori begiratu behar dut? Edota, utikan, itzin, tira. Edo halako besterik, zertarako sufritu behar dugu jada gehiago ondotik joan zaigunez izan da? Horrelakoak entzutea ez zaigu arrautz. Eta hori behar bezala ez begiratzeak, zer dakar, sufrimendua ez aitzera matea, zama partekatu nahi ez izatea, etxe askotan bakoitzak berea bizi nahi izatea. Ta tamalez, sarri, bestearen aurrean ondo gaudenaren plantak egitea. Baina bestelakoa da gure barruak bizi eta sentitzen duena. Ta hori azaleratzea ezinbestekoa da. Batez ere gure bihotz ondoan, gertatzen ari dena zer den erreparatzeko. Gogoan dabilkiguna gozoro behatzeko, sentitzeko, maitatzeko, ez ukatzeko. Geure barruak aztertzeko eta gure ingurukoek zer bizi duten ohartzeko. Beraz, egoki da, barne muinetik halako egoeran dagoenak barrua ez atzipetzea, alegia ezkutatzea. Jendearen aurrean sakonki agertu nahi ez badu ere, gutxienez, norberak bere buruari ez iruzur egitea. Halako egoeratan barrua begiratzea gomendaria delako. Barruan zer dabilkigun erreparatzea, gure emozioak eta pentsamentuak egoki bideratzen jakitea. Arreta lantzea, arnastea, eta ezer ezinezkoa bazaigu hurbileko laguntza eskatzea, etxekoren baten babesa, konfiantzazko lagunin baten solasa, horrek lasaiagotzen bagaitu noski. Ezer baino lehen, geu pertsona bakoitza gara lehenengo. Hau da, norbera dena eta norberak bizi duen egoera maitatzen ikasi behar du. Hau esatea egoki ikusten dugu. Izan ere, egunerokotasunaren zurrunbiloan horrelako une larriak pasata guta zahaztuz, dinamika makur eta izugarrian sartzen garelako. Beste diotena edo esango dutenari garrantzia handiago emanez. Geu jasaten dugunari jaramon egin baino. Eta ez da kontua. Gure barru larruok mindu nahi izatea. Hargatik geu, Peio Ramirez eta Andoni Salamerok sentiberatasuna eta xamurtasuna ardatz izanez, honako emanaldia eta jutzea eta zui eskaintzea erabaki dugu. Honako gai hau plazaratu nahi dugulako. Eta guztion artean, kaleraren aurrean, naturaltasun osoz mintzatzeko. Eta trantze horretan sarri egoten garenez, gizatasunez jokatu beharreko bidea urratzen ikasteko. Aldez aurretik guztioi, eskerrik asko.
kalera irtetzeko erabaki hartu dut. Neregatik etxean geratuko nitzake, baina etxekoek aholkatuta kalera atera naiz. Ez daki zergatik atera naizen. Zergatik kasu egin didan. Galderez josi naute. Eta askoren esaldi makurren erauntzia gupidari gabeko zarra-zarra zabarra izan da. Samilatza da inor galtzea, bai. Baina samina areagotzen da jendearen basakeria alakoa denean. Ezin ditut jasan onelako esapide bihurriak. Oraindik horrela. Oso zaharra zen. Oso gaztea zara eta aurre egingo diozu. Beste aur bat izan dezakezu. Etxekoek atseden hartu dute. Izan indarsu. Denborak zauriak osatzen ditu. Atera eta ondo pasatu behar duzu. Aste batean, pasatuko zaizu. Minik badezu, bakardadean jasan. Baina ez ote dute kezkarik erakusten horrelakoek halako astakeriak adieraziz. Izburrumba, marmar merkearen harrapakina zen gustoko duten askok. Itzeraso bortitz hartatik ies egin dudanean, neurean jardun dut. Aurrera, gordean banindua bezala. Bizilagunaren txakurra etorri zait ondora. Eta ezer esan gabe. Ezti. Miazkatu nau. Txori hori, La Rosa, izarra. Zein eder diren, zein haiek. Bai, izanaz bestiak daude, izanaren jantzi ikusezinaz bilduta. Naturak darion benetakotasunak inguratzen ditu. Aurrak, txorien La Rosen izarren antzera dira, bai. Benetan, haiek, so egiten dituzu, eta fintasun alako batek gozatzen ditu haien barruak. Xamurtasuna eta onberatasuna sumatzen zaie bihotzaren begiradan. Gaur, hainbatetan agurtu izan dudan aur bat ikusi dut. Aurra berean zijoan, buru makur. Kopetilun. Agur, Aner, esan diot. Eta negarrez hasi da. Kezkatuta zer duen galdetu diot. Antza, Anerren lagun minak utzi egin du. Ume egia delako. Irudienez, Anerren lagun min hori, bera baino nagusiago den gaztetxoekin ateratzen hasi da. Lur jota zegoen, porru eginda. Bere ala alde egin du etxera. Anerren begietan, idatze ikusi dut gizakia askok eta asko bizi duen eguneroko drama. Inor izan nahiaren jolasean murgildu diren xake matedunen arpegiak. Haiek izan baino, gezurraren mozorroa jantziz, partida arriskutsuan lotu direnen betarte galduak. Ezinak ahalbidetu baino, galbideratu dituen pertsona ugarien etxipena.
ez da inbesterako ume. Nola esan dezakezu hori? Ze ama klase zeazu? Aizu! Errespetu bat, Errespetua. Zuk ere izan martzen nukena, egoera honetan. Errespetua zuri, jakina. Eta sukarra izan gaixo nengoenean. Eta hurbiltzen zitzaidan honi, ze errespetu klase izan banion. Eta gaztea jo nahi nitutenean, aurre egin zien honi, ze estimu izan behar nioke. Eta amona hiltzenean, porru eginda, lur jota, ala nengoenean. Ze begiramendu izan behar nioke berari. Esan, erantzun hori. Lai horrelakoa zen, txakurra laia, leiala, hurbila. Edo norentzat, keinu gozo eta xamur bat zuena. Eta zu nahi, oain, ez dela horren besterako esaten? Utikan hemendik, undazazu pakean. Nahiko pena bade gaur eta. Jakin ezazu, lai, etxeko bat izan dela. Eta gurekin jardun dela. Une gaitz eta gozoetan. Eta horrela agurtuko dudala. Etxeko inor bezala. Ez etxeko ezer bezala. Eta ez den nahi. Bea bezalako txakurrik eostea nahi. Inork ez du ordezkatuko. Lairen. Itzal zabala. Nahiko nuke honetaz mintzatuko ez banitz. Izan ere nor nahi du eriotzaz mintzo. Nor nahi du ardo mindu, makatz, garratz, lakatz, mengatz eta latzau auratu. Nork? Inork ez. Baina honetaz mintzatu behar. Biziaren zati baita. Zenbat lagun. Zenbat ezagun joan zaizkigun ondotik. Eta zenbat agide. Eta zu ere bai. Nekane maite. Emazteko joan. Joan zintzaizkidan soinez, ezarren gogoz. Bihotz ondoan baitirauzu. Kuadrillakoak elkartzen garenean eta gai hau bizpide izaten dugunean, denek gauza bera esaten didate. Un motel, bizi egin bardek, bizi. Bizi. Nere lagun Markusek esaten duen bezala, existio. Izan ere, segunduak, minutuak, orduak, hilabeteak, urteak, loz egin zaizkit, zogabe. Eta badirudi erreietatik bihotza erauzi didatela. Erabakendu. Eta zabuka bezala noala, zigizagak egiten, ordituri dagoen mozkorra bezala. Nora joan zehatzi gabe. Dena den, jakizu
emazte maite. Kariño handiz esaten izkitzun itzaiesek, behin eta berriz esaten ditu dala. Bai. Zure eskuak ferekatuz, besartean besarkatuz, zure espainan muxukatuz, belarriratu eta esandako berbaiek, ele goxoaiek, behin eta berriro errepikatzen ditu dala. Haiek bihurtu dira, nere ifar eta izar. Oraintxe ere, zure aurrean esaten ditu danak. Maite zaitu. Txikitatik gustoko izan duzu irakaskuntza. Betidanik maite izan duzu irakastea. Zuzaren hori beste erakustea. Batez ere ondo, erraz eta gogo biziz egiten duzun ezer delako. Unibertsitatera joan nahi zenuenean, amari jakinarazi zenion, zein zen zure erabakia. Zu pentsatzen zenuena, zuk sentitzen zenuena. Tamak argi eta garbi ikusi zuen erabaki ona zela, batez ere txikitatik zeuk joera hori erakutsi zenuelako. Dena den, amak ulertzen bazuen ere, bazegoen beste inor, etxean berori ulertzen ez zuna. Aita. Aitak bulego bat zuen, abokatua zen, eta aspaldidanik pentsatua zeukan zeuk, zuzen bidea ikasi behar zenuela. Karrera amaitzen zeureak eta bi pasatu zenituen, etzen batera erreza izan, garaiura. Samin latza pasatu zenuen, nahi gabe handia. Izan ere, maite zenuen ezer egiten ari baitzinan. Eta hori nork ulertu. Eta gizarte honek, are gutxiago. Alperrikakoak izan ziren zure eskutuko negarlantuak. Karrera amaitu eta 2 urte luzez,
Aitarekin jardun zara lanean. Gaur, behin betiko kontratua sinatzeko paperak aurkeztuko dizkitzu. Hor non datorren. Gainera, botila bat txampan eta guzti. Gaur zerbait ospatuko dugu. Arro ikusten duzu aita, gustora, bere nahia beteta. Paperak ekarri, maia luzatu dizkitzu, eta luma luzatu dizu. Paperak sinatzeko asmoz. Zuk, beroiek hartu eta begibistako bat, askarreman bat eman diozu, eta sinatzera zoazen, keinua egitera zoaz, baino luma bere hortan utzi, zutitu, eta aitaren aurrean, bekoz beko aurrez aurre jarriz, honela erantzun diozu. Aita, zure nahia asebeteta dago. Zuzen bidea, zuzen asko ikasi nuen. Gero, 2 urte luzez, zurekin jardu naiz lanean, jotake, sutagar, zintzo asko. Baina begira, horrek ere izan du bere maitza honik. Izan ere lortu dudan diru horrekin, ze pentsatuko eta oraindela egun batzuk inbertsio txiki bat egin dut. Zer eta paper batzuk, inprimaki batzuk bete ditut. Eta bihartizetik, sentitu bizi maitatute izan arazten hauen ura ikasten hasiko naiz. Irakaskuntza. Eta hor dakartzun txampen botil hori irekitzen badezu. Berori, kopa, bete-beteta, atera, eta biok elkarrekin topa egingo dugu. Batez ere, gogoko dudan hori egiten hasiko, naizelako. Seietan iristen zinen gure kabitxora, zuk zenion bezala. Antxia biziz, aisialdira ateratzen den aurrori bezala. Nola dago nire usapala? Esan eta nire aurpegia zeharkatzen zenuen musuz musu. Eta ondoren, irrika segaitz batek zure barru hartua balu bezala, nego hartu eta maite kontuen eta jarduten ginen sutsu. Ondoren, amesten jarduten ginen, hau eta hura egingo genduela, elkarrekin biziko ginela, eta nizerdak izen bakontu. Gaur jakin dut, egunkari irakurrita, atzo hil zinela. Albisteak irakurri eta ez da posible. Ez eliteke hau. Berehala, autoa hartu eta tanatorioera jo dut. Antxe zure berri gehiago jakingo dutelakoan. Tanatoriora iritsi eta antxe daude zure etxekoak, zure emazteak, zure seme-alabak. Zure emaztea hurbildu zait. Abegikor hartu nau. Harrera tarreta ona egin dit. Enau ezagutzen. Ondoren, seme-alabak aurkeztu dizkit, zure seme-alabak. Oso jatorra dirudite. Zuk esaten zenuen bezala. Haiekin solas labor bat izan ondoren, hitzirik itxo txiki bat, zu ikusi nahi izan zaitut. Eta ene,
larregikoa izan da. Zenba sentipen, zenba bizipen, etorri zaizkidan gogora. Gainera, neuk oparitutako gorbata jarri dizute. Ondo txodakit, momentu hura. Gogora, ekarri dut, bai. Larregikoa izan da niretzat. Zure emaztearen gandik desenkusatuz, kalera atera naiz bere alakoan. Nokeatua sentitzen naiz. Ikaragarrizko jipoika eman balidate bezala. Nola jasan behar dut nik hau bakarrik? Gainera, zure emaztea, zure seme alabak ezagututa? Erruak egin du, kabi nigan. Orduan konturatu naiz, zure gogo betean nintzela zenion arren, zure gogoa esetzen zuen bestea naizela. Bai, amets edert zirudienak, amets gaizto bihurtu du unea. Zure hitzek gezur kutsua hartu dute. Nire burutazioetan ara nahitzela, orduan ulertu dut. Lourdes Iriondoren kantura. Hitzak dira hitzak, haizeak farnez dara mazkienak, gaueko maitasun hitzak, egunak kolorez ustotzen dituenak. Hitzak dira hitzak, haizeak farnez dara mazkienak. Hitzak dira hitzak, haizeak farnez dara mazkienak. Hitzak dira hitzak, haizeak farnez dara mazkienak. Egonean diraut, egonean, zu gabe. Mendi ez araindi irudikatzen zaitut. Itxasertzaren mugaz bestalde, hurbil erraz, aske, nere bihotz geza gazitzen. Zure beso txikien itxituran, olatu baren kulunkaren altzoan, kiribiltzen, kirikolatzen. Aspaldi amesten zaitut. Aspaldi zu itxuratu nahian abilkizu. Bai, nire besartean, nire masailetan, nire bihotzean. Baina, aspaldiak egindu kabinigan. Aspaldiaren umekia puztuz joan zait etxi-etxian. Etorkizuna loratuz genbiltzan aita eta biok. Zure hasia noiz ernatuko zen irrikaz. Baina, sabelean ez dute zer somatu. Lurrantzua besterik, lurrantzu galdua, desesperantzaren arantzek makaldua. Amildegiaren ibilbidea dut eskuinean. Itsasargiaren argia ezkerrean. Nora jo? Zerekin. Zatoz itxaro, zatoz behingoz nigana. Zure beharrean aurkitzen da, zu erditu guran. Bakardadean da bilen. Ama.
Maiatza zen, lorail garaia. Udaberria bete-betean, kukua kantatu berri. Hirurok zure istripua gertatu aurreko igande hartan entzun genuen. Gogoratzen? Bai, aitak zeuk eta hirurok sosa genituen patrikan. Eta berori entzutean, elkarri kuku egin genioen. Elkarri besarkatuz. Zure arpegi horren zoriontsu ikusteak bere biziko zirrara sortu zidan. Hain aurpegi bisaia laia zenuen. Nola adierazi zure barreak eta nere barneak sentitu zuten orduantxe. Nola? Horixe biziaren misterioa bakarri daki. Bai, ala jaina. Astelenean, ikastolara joan behar izaten zenuen. Egunero, neuk eramaten zintudan, autoz. Eta egun hartan, bai alabaiko eginkizun ura egitea egokitu zitzaidan. Neu presa batean enbilen, estu, larri. Orduan, ala nenbilela, Mari agertu zen, ondoko bizilaguna eta olako trantzean nenbilela, bere eskaini zitzaidan zu eramatea. Karo, haren alaba eta zu gela berean zebiltzaten. Ta zu, Elaia, 6 urteko ninia, pozik, haiekin joateko. Agur, ama! Musu maiteko ramanez. Agur esanez. Bete behar ura burutu nuenean, Mariri deitzea bururatu zitzaidan. Ta deikari nintzaion. Deika, ta deika. Ta telefonoa inorkartzen ez. Orduan txe bururatu zitzaidan, eskolara deitzea. Ta antxe jakin nuen. Balbiste txarra. Berri makurra. Mari, haren alaba ele eta zeu, Elaia, kamioi batek ere etxi zintuzteten. Zoratzear jarri nintzen, neure honetik aterata. Bizilagunek ezin ni lasaitu. Eta ospitaletik etorri ziren erizainek, bereak eta bi izan zituzten, ni neu onera ekartzen. Hurrengo egunak, jasan ezinak. Hileta, tramiteak, jendea galdezka. Hora borrondara. Senarra eta biok, 2 urte luzez, psikologo batekin eman dugu. Eta hobekuntzak somatzen baditugu ere, tristura itzelak hartua gauzka. Bai. Eta errua bide lagun hartu dugu, gure bideide, eta ari eskaintzen dizkiogu ordurik gehienak. Eta honetan okerren pasatzen duena, neu. Izan ere, neuk leporatzen baitiot, alabaren eriotza. Senarrak horrelako burutazioak kentzeko esaten dit burutik. Baina nola ezabatu neuk pentsamentu zital hori. Edo non bere ikusten dut, nere aurra, nere ninia. Eta desesperantzak esartzeko. Haserre neureak eta bi esaten dizkiot, neure buruari. Adibidez, gehiegi babestu ez nuela eta horrelako gauzak. Orain astelenean, zenbait adiskide, gauean itzulitxo bat emateko hasi zaizkit, konbidatuz bezala. Senarrak joateko esaten dit, hon egingo didala.
baina ez dakit zer egin. Izan ere, batetik bizia ari zait barruz. Kukuka eta kukuka. Animo, Carmen, atera zaitez. Irten inbardezu. Venga, 2 urte pasa dira. Animo, aurrera begiratu bardezu. Bizia kukuka. Bai, deika eta deika. Eta bestetik, Elaiaren leialtasuna ez hausteko, antxe, etxean geratzen naiz, kukututa. Zer egin? Nola ekin? Gaur, martxoaren 20, udaberria. Zein eguzki printzapainak, zein izpisotillak ederrak lirainak. Nola maite dudan, haien beroa. Baina zer da? Zer da otxori? Zer da lehi ondoko otxori? Ene, ez da posible. Ez. Telatupean, kabi bat. Elaiak dira. Enarak. Elai. Kabi bat. Gure enpresan, bazen zurrumurrumuakurrik. Erregulazio espedientea irekeko zutenaren hotza. Amak beti esan ohi zidan, emakume zuhurra nintzela. Gauzak arrastotik jakitea gustatzen zitzaidala. Gauzak tajuz egitea. Eta orduantxe, zorrumurruaren berri izan nuenean, 2 aldiz pentsatu nuen, eta haraxe langile batzukin elkartuta joan gintzaizkion nagusiaren gana. Nagusia
Arro, oilarra bezain arro. Zurrumurru bat besterik etzela, esan zigun. Eta joan gintezela, gure lanpostuetara agindu zigun. Baina, zurrumurru hori areagotuz joan zen. Areagotuz. Eta orduantxe, bi aldiz pentsatu nuen, zer eta frogak topatzea. Bai, frogak uraxe zertzan jakiteko, eta baita topatu ere. Eta haiek eskutan nituelarik, langile samalda ugarirekin elkartuta araxi joan gitzezkion berriro nagusi horri. Oraingoan, hasierako gandorrura altxatu bazuen ere. Majo lehundu zitzaion horren beste langile inguruan ikusita. Eta frogak aurkeztu genizkionean. Baina argia eta maltzurra izaki. Bian emunean, sindikatuko bozeramailearekin elkartuko zela agindu zigun. Azeria bila. Gaur jakin dugu sindikatuko bozeramailearen bidez, tiro hartuta ospa egin duela. Porro egin da gaude. Lur jota. Langile bat baino gehiago ipurtzuloraino hipotekatuak. Eta honek hain ezustean harrapatu gaitu. Ez dakigula zer egin. Erabat kezkatua gaude. Zer egin? Zergatik gertatzen ari zaigu hau? Oraintxe bertan. Duela 2 urte, senarraz bereiztu nintzen. Haur bat dut, 6 urtekoa. Edo zer egingo dut. Bera eta biok duinki bizitzeko. Eta baita, kustodia nirea izaten jarraitzeko. Hemendik aste batera. Gabonak. Haze erregalua egin digun. Ez bestelako. Zerri horrek. Iritsi nauk, Angel. Zeziok, notario eta diskide mina. Ire deia entzun da, ire gana, ire sana betetzera. Azkena gertu diago lagun. Gureak egindik. Ondotxo dakik, ondarearen ondotxo dakik. Ondarearen alotu geniala, baina orain beste gauza bat eskatu behar diat egiteko. Eskotitz bat idatzi naizeat etxekoai. Batetik, haien lan eskerga, lan itzela eskertzeko. Eta bestetik, haiek beren kalera hobeto eman dezaten. Ondo irutze zaidak, Angel. Begira, nik ordenagailua ekarri diat. Euk, esaiak eskutitz hori eta nik bertan idatziko diat. Gero berri irakurriko diat eta hala honesten baduk. Izenpetu eta notaritzara eramango diat. Eta antxe geratuko dituk paperen artean, momentu iristen denean, haiei irakurtzeko. Ze iruditzen? Ondo. Horra. Eskutitza.
Azkenetan naiz nere kutxunak, behar zeituztet agurtu. Une latzonek aionetaran, alaxe nauni behartu. Bizi eder hau elkarreki maiz, zein ondo degun geun gurtu. Eriotza hor gertu dutetan, ezin dut bera onartu. Zuon bihotzetan nahi nuke bai, une honexetan urtu. Neke aldian izan naizenen, zinez larri eta estu, zenbat nahiez eta sufrimendu, baita zenbat arnaz estu. Kaixo aldien izan zaituztet, beti ondoan zein prestu, laguntzeaz gain nauzue piztu, zenbat kanta jaia bestu, maitasun berzuz nahi zintuzketen, alaxe orain babestu. Maitasuna hor izan dut nik neuk, makinetan, gitarian, bizitza honen ardatza eta urrats gaitzetan argia. Kaixo aldian, ilun aldian, izar eder gitarian, isiltasunean eubiltzean, atseginezko kabian, izan dadila zuhontzat beti, egiazko zaintaria. Banoa baina bazauzkatetai, ihotz ondoan kordeta, samina zuok izanagatik, sarriro kaldu gordeka. Ez jaramonik inola honi, ez jarri hortan arretan, entzun bihotza taupaka ezti, antxe bainago gordetan, senti unaro handi gozaron, neuke gindako ferekan, senti unaro handi gozaron, neuke gindako ferekan. Eguzkiaren errainuak mendik araietatik jaiotzen ikus ditzaket. Gaur egun senti ederraz gozatzeko aukera izango dugu. Bai, horixe. Hemen txenago, terrazan, aulki honetan eserita. Eta erabaki bat hartzera noa. Baina egon adin istan batez, seundu batez, lipar batez. Erabaki hau ezin neuk bakarrik hartu. Zeu behar zaitut, bai hemen behar zaitut nire ondoan. Ondo dakizu nere gogoan eta bihotz ondoan beti dirauzula, bai. Mendi garaietatik ateratzen ari den argi printz hori bezala. Baina esan bezala, deliberamendu hau gogoan hartuta ezer erabakitze aldera, zure soinaren beharra sentitzen den. Bai, zurekin lotuko nauen ezer. Targatik egon gelara jodut, gure txoko kutxun hartara. Ta handixetik, errautsontzi hartu. Eta errautsok hartuz, terrazaratu zaitut. Tauntxe kontatuko dizut, buruan dabilkidan hause. Begira kara, joan den egunean, armintzati pasatu nintzen. Eta eguraldi
askala eta txepel askua, ze honez, ekaitz giroa, txorropeta bernara sartu ginen. Gogoratzen, hantxe ezagutu genuen biok Carmengo festetan. Eguraldi oskarrura zehola eta zerbait hartu behar, ze hobeto salda bat baino. Bueno, salda eta Marianito bat, zuk eta biok hartzen genituen bezalakoak. Hauek hartuta, mai batean esertzera ninduala, nor ikusikota, Iraide. Akordatzen, nerekin hasi aurretik, izan zenuen beste neskalaguna. Berak ni ezagutu eta berarekin eserne dira, konbidatu ninduen. Nik hasieran enuen nahi. Izan ere, enuen berriz ere iraganeko trapu zaharrak astintzeri nahi. Ez. Baina tira. Horrela jarri zenez eta beti esaten dute gonbidapenak ate irekiak direla eta nola ez etxi horrelako eskaintzari ez. Luze jo zuen gureak. Bene. Sentimentu kontrajarriak izan genituen. Batetik negar eta bestetik parre. Izan ere, zer gogoratzen genuen? Batetik, ilusioak. Bestetik, penak. Zure nortasuna, zure izaera. Eta bestetik, zure galera. Izan ere angen den bi emakume erren zugabe. Doluaren pairamena jasaten. Sinetxiko didazu bertan bazkaldu eta afaldu gendula. Eta azkenean nahiko berdoztuta gendenez. Iraidek esan zidan, zatoz nire etxea? Egin ezazu bertan lo. Izan ere, nola etxera joan autoistripua kertatu baitziteken, hala egin nuen, bazpare. Biharamonean, elkarrekin gozaltzen ari ginela, Iraidek honako hause iradoki zidan. Zerbait egin behar nuela zure izenean. Bai, izan ere, urte bat zen jada zuhil zinela, eta okasioak merezi zuen horretarako. Pentsan ezala. Orduantxe, aste honetan esan diezazuket, hortan aritu naizela. Buruari bueltak eta bueltak ematen. Eta hoxe, bururetu zait. Zuri, agur omenaldielako bat egitea. Bai, zer iruditzen kara? Badakit Maite, agur esatea zaila dela. Eta hemen garen onzat gehiago. Baina hortan ere euskarak ere badu bi adiera agur esateko. Batetik adio esatea da. Eta bigarren adiera diosal egitea. Neuk agur omenaldi hori egiten dugunean adio esango dizut. Penaz. Baina adio. Eta bestetik jakizu, sentipenez, bizipenez, kariño handiz, unoro oroitzen zaitu danean. Diosal egingo dizu dala. Bai. Zerbaitegatik gara. Bio bat egina gara. Ez da?
Eskerrik asko zure isiltasunagatik. Neu sufritzen jardun eta isilik itsasoan marrazten den ubera zabal bukaezinaren antzera. Amoltsu, maitekor jokatzeagatik. Eskerrik asko zure jardunean ezinaren esia garaitu eta zure arretaren, arduraren nahiak bide egiteagatik. Eskerrik asko nola nahi entzun eta ikusi baino zure bihoztalaian aitzeko eta begiratzeko txokoa eskaintzeagatik. Eskerrik asko nahi ezin nengoenean zure besoen basoan galdu, antxe bildu eta zeu itzalean jardunez hitzak norabidetzeko zeru ertza eskaintzeagatik. Eskerrik asko galdera gaiztoen zigorraz astindu baino, zure ulermenaren abaraskan ez ditasunaren isuria nigan isurtzeagatik. Eskerrik asko zabarraldia gertatu orduko, ondorengo hilabetetan unean unekoan aragituz ninduana, ulertzeagatik. Eta beroiek konprenitu orduko zure bizipenen emetasuna eta garraztasuna nerekin partekatzeagatik. Haiek izan ditut akulu eta makulu. Eskerrik asko gaixo itxura izan haulantxa eta edozein jaki plantatzeagatik. Badakit, nerekin mintzatu edo elekatu baino, ni elikatzeago, prontoago zeundela. Eskerrik asko. Aurrak hartu, eta haien merezitako harrera eta arreta eskaintzeagatik. Haien eman barzitzaien xamurtasuna eta beratasuna eskaintzeagatik. Eskerrik asko. Etxekoa joan orduko. Tramite zailen urna hasian, urru erretan, murgiltzen utzi baino, zutunik, irmo tinko, itxasargi zutunaren antzera, ni argitzeagatik. Jakizu eta jakizue, gaur saminak samin, suminduraren sua oraindik gaitz bazaitere, berriro jaiotzeko erabakia hartu dudala. Naizen bizia besarkatu nahi dudalako. Eskerrik asko, zuri, zuai. Besterik ezin esan, ezin eskaini. Soilik, nere zuonganako maitasunaren betean, eman diezazuek edan, betetasunaren maitasuna. Zurekin itxiko ditut begiak, zuretzat zukala eskatutan. Zuri dizuten eixiltasun erezian, eskainiko. Zure eskeronaren otoitzaren oroitzan, zure kana joango da isilikene kokoan. Zure ganden islauro kantatuz, zure gandik sortutakoa eta zitakoa bizituz, hasiera eta maiera zure ganatuz. Zure kanaino den zuan, urduz, maitasun, benetazko nire nian. Urduz, benetazko nire nian. Urduz, nian.
honetan, eskerrik asko. Eskerrik asko luzeak daudelako, eta bat, eskerrik asko Pello Ramirezi, sentiberatasuna eta artisau lan fina egiten duelako, ikusi duzue, ze komposizio eta ze doinu zoragarriak jotzen dituen, eta horrelako doinu hunkigarriak eta une atseginak guri sortzeagatik, nik eskatzen dio dana beti da, segi horrela, sortzen eta geu ere, doinu xamurrez asetzeko jarriko gera, ezta? Eta berari mesedez, txalo gero ba. Gure proiektu honetan, baita ere, 3 pertsonak esku hartzen dugu. Eta guk eskaintza egiten dugu, bikoitza o hirukoitza. Gogo neuki nahi dugu hemen, zatik azken finen, beak ere esku hartzen duelako proiektu honetan. Eta bertsolari zoragarria da, hain zuzen, Aitor Mendiluze. Orduan, hemen esaten dugun bezala gurekin, hemen ez badago ere, bere egite honagatik eta batez ere barru-barrutik bertsoak eskaintzeko daukan altasun horretatik, baita ere nahi genuke hemen dizetik txalo gero bat berari eskaintzea. Iluntasunean geunden, hasieran, hastapenean, eta ahots batek gure bihotza ukitu du, oso ahots ederra, eta gogorarazi digu pixka bat hori ez, askotan gertatzen zaiguna doluan ez, maitea non zira, ez, non zera. Askotan zenbat aldiz galdetuko genion guk hori geure bihotzari ez da, solas ederrean jarduten garenean, bakarrizketa horretan. Eta hori ere gogorarazi digu bere ahots ederrez, Ane Izagirrek. Claro, kultura egiten da eta buru berrari azkenen sare konplexu bat sortzen da, eta hor esku hartzen dute pertsona askok. Tarteko, esaten den bezala, Patxi, Amparo, Xabi, Gorka, eta Koldo Mitxelena buru belarri diharduten eragile asko eta askoi, eta guk nolabait ere, bihotz betez, zuoi beti, eskerrik asko, benetan. Doluaz mintzatu gera, zeuden dolu mota desberdinak, hortan ere jardun garelako, baino batetik eskerrak eman edizkiot Izaskun Andonegiri ere egiten duen dolu lanetan ari den psikologo finari, eta beti prestu eta begikor lehenengoan abiatu nintzenean dolu gidoi hau osatzea, arek eman zizkiadalako zenbait argibide eta informazio aski, nolabait ere neuk gero guzti hori hitzen bidez egon ezan ez. Eta, ikusten da argi eta garbi, Izaskunek eta bideginek egiten duen lan hori, zein ederra den eta zenbat laguntzen duen. Eta batez ere sozialki egiten duten lan fin horretan, benetan txalondi bat. Eta gero, esaten den bezala, adiskide eta psikologo bikaina dut, mendikan familia dago, seria, ez? Eta gaur hemen ez badago ere, zati, hortan lanean diardu, hortan buru belarri benetako profesionala dalako. Patxi Izagirreri zer esan ez, eskerrik asko batez ere doluaren inguruan egiten ari den lan itzelari, eta batez ere, baita ere, pertsona handi izateaz gain, bihotz handia duelako, eta hau bukatu zenean, nolaitek gidoia idatzi nuenean, berari igorri nion. Eta berak, beti bezala, profesionalizate hortan ere bai, bere oharrak eta gaineratu zizkidan. Nik oso gustora hartu nitunak, eta batez ere, asko lagundu zidatenak gero ere bai, gehigarri ziren, eranskin horiek baita ere, bertan, itxuratzen. Zesanik ez, Patxi, etxekoek, eman dizkioz eskerrak, bale? Gero, herritar bat badago, Iñaki Bastarrika,
eta bitxia bada ere doluren inguruko gaztelerako itzulpena egin izan du, eskatu nion, berari egin zezan, eta pixka bat, lan itzel horregatik askotan badakigu itzulpenak ez ditu bakarrik itzultzen penak, baizik eta gauza asko ere egin ohi ditu on askoak, eta barrutik kanpora agertzeko ez, eta batez ere, tajuz euskaraz idatzi direna baita ere beste hizkuntz batera moldatzeko eta itxuratzeko. Eta Iñakirire beste txalo handi bat. Eta danoi, hemen etorri zaretenoi, benetan aipamen berezia danoi, zati badakit batzuk gertuan, jende askok galdu izan duela pertsona bat, egunero gertatzen dira horrelako gauzak, badakigu zein samin pasatzen den honetan guztian, batzuk doluraren prozesuan ere badaude, eta batez ere haiei, eta gogoratzen ditugunak eta goratzen ditugunak, haiengandik ere txalo handi bat eskatuko nuke, batez ere gu garelako haiek ere izan zirelako guk ere bageralako, ez? Orduan, beste txalo handi bat eskatuko dizuet. Aia, joko bat, ez? Joko dekuan. Esan nahi dizuet, azkenik, omenaldi hauek beti direla guztion goragarri eta gozagarri. Nik usten dut hitz egin behar dela honetaz guztiaz, sentitu egin behar dugu, bizi egin behar dugu, ezin dugu ukatu alde batera baztertuz oso evidentea da ezer, eta egunero ikusten ari garena, hau mintzatzea ezinbestekoa da, eta, nik hor baita ere txarteltxo batzuk utzi dizuet, guk agurromenaldiak ere antolatzen ditugu, eta nahi baduzue jaso horrelako txarteltxo bat, maitsuetan handaukazue, erreferentzi gisa, eta nahi duenak eraman dezala etxea, eta hori dena. Benetan, bagendukan, gogo handia, hause egiteko, hemen jende bat dago ez bakarri zuok, baizik eta zuok zareten guztia, oso konplexua dena, eta bihotz-bihotzetik, badanoi eskerrik asko, eta, izan gaitezela. Momentu askotan, horrelako gauzak eskaintzeko, eta bide egin dezagun. Holakoak, sentiberatasunetik eta goxotasunetik egiteko. Bi bazuek, eta beste bat arte.